apirilaren 23an larun batean Jakoba Errekondokin egin genuen bizibaratzea liburuaren aurkezpena eta hori pasa ostean egin genuen auzolana edo zerinaen garbitzen, belar txarrak, atxurra egin da ziginan eta lurra eta jorratu genituen, hasi ginen letxuga batzu landatzen. Eta lehenengo egunak, lehenengo hiru egunak edo ondo. Municipalak etortzen zian, baina jatorre etortzen zian. Auzoari kolorea ematen dion eta auzoari ere bai alternatiba bat ematen dion tokia da. Jendeak nahi duenean etortzen du eta ez du zertan izan behar gaztea, edo zeinetza dago pentsatua. Eta ere bai egin deguna da, hor pelotak erortzen zian eta umeak eta igotzen dianean pelota bia, ba, pixka eta abandonatua zegonez, zikina zegon, ziringila zeuden, kristal pila daude, ziringilak ere bai aurkitu ditugu 50 ziringila edo, eta berreskuratu egu lur sail bat, non, beraiek abandonatua zuten eta oain baino arrisko handia gaudun, eta ez dugu lertzen udaletxearen jarrera,